Hau partidu ez da jokatu urtietan, danak gu hau partidu ikusi, eta guretzako hori presiñoa espetakulo hon bat emotiek, hori presiñoa ondize da guretzak. Ez da goiko etorko dela, oso motibe da, hori dela asko ez da hola jokatu Gerniken. Hau partidu jokatu gu debin, badakik jokatu gu daula egin. Eta betzaot nahi daula etorri hona eta jentik ikustie, honi nio bera dela honena. Ni betzaot harin joango dela pelotie, remate asko ongo dizela, ni betzaot espetakulo emonin bigule. Jokatzen gundanok honator gara, horren misiñoa ez da. Ikustie jentiek zesta puntien dagoen nibela honi nio.